baldin badu Japoniarekin, Japonian esperantista asko daude, eta haiekin bideratu nezake hori, eta horretan. Horregatik da, hain lantresna interesgarria, aberatsa eta onuragarria, eta egundoko pena, oraindik ere, lehen esan dizuetan bezala, gobernu altzuek hizkuntza heldutasunik ez edukitzea, jatortasunik ez edukitzea, hori aurrera eramateko. Zer bere egin nahi balute, berehala egingo litzateke. Hori hamarkada batean egin dago. Estatu Batuek, Txinak eta erabakiko balute, Frantziak eta Alemaniak esperantoa mundu osoan zabaltzea, Japoniarekin batera eta Tailandiarekin batera, hori egin dago. Baina ez dute interesik. Nik horren inguruan bizkat zera beste kulturak ezagutzeko modua ere aipatu zuia, baina esperanto ez da. Adibidez, Finlandia baino basoaz, eta nahi duzu pizka bat ez egitea zera turismo azkar bat ezakito, ez nezuen, interesatzen zaite ezagutzea pizka bat hango literatura, hango kultura, eta orduan, hango esperantzitekin egin edola, edo galdetu, pedagogia zerteko liburu zerbitzu bat, eta esan, nahi ditut irakurri hirusparo klasiko finlandiko literaturaz, eta esperantoz dituzu, eta errezara hori lortzea. Edo, hemen ere, euskal literaturen jabado de hirusparo lau liburu itzulita, edo zera gaztelerazkoa, edo beste mentzabatu, hori nahiko erraza dago. Hori nahiko erraz egitek eta hori da oso bat nik oso gustuko dut. Oso gustuko dut joan erratzera eta, hiru liburu edo bizpe, irakurri esperantoz eta bizkabat, Eta gainera egiten den gauza da, bideragarria dena eta... Galdera bikoitz bat daukat zuretzako. Esan duzu 10 urtetan bideratu daitekeela esperantoaren sustapena. Zuk nola horre ikusten duzu sustapen hori? Hezkuntza mailan bakarrik edo beste pauso batzuekin batera eta gero bigarren aldera egonda sustapen sasi ofizialtasun esperientzialik munduan zehar? Behar bada biak nik galderak, zuretik galderak lotuko ditut esanez, herrialde batzuetan egin dela, alegin hori eta egiten dela, eta normalean erabiltzen den lehenengo baliabidea eskola da. Hungarian egiten ari dira hori horren, eskolan esperantoa irakasten da, Txinan ere bai, eta horren dela gutxi gainera esperanto aldizkarian, esperanto izaneko aldizkarian horren berri ekarri dute, zenbat ikasle erabiltzen Txinan esperantoa ikasten eta bar. Baina niri kontu egiten da hori beraz. Eta nire ustez 10 urtean asko egingo litzateke gobernu ahaltsuek lagunduko balute eta lehenengo pausua eskola izango litzateke eta bigarrena merkataritza. Merkataritzarako hizkuntza ipiniko balitz horrek asko lagunduko lioke, baina funtsezkoa eskola. Esperantoz badago esadera bat esaten duena ununurra floro nefaraz printempon, eta ununurra floro nefaraz printempon horrek, esan nahi du lore bakar batek ez duela udaberria egiten. Eta hori esaten da, adibidez, Hungariako kasua aipatzen denean, izan ere Hungaria orain horretan ari da. Gobernu hungariarrak pentsatu zuen eta erabaki zuen, ingelesa oso ondo dago, ingeles duenentzako, baina gu utzi gaitzazue bakean, zergatik ikasi behar dugu guk ingelesa, zuek Hungariara ikasi behar duzue Estatu Batuarrei eta ingeles duenei zuzenduta. Ez, guk ez dago zertan ikasi ingelesa, esperantoa bultzatu nahi dugu nazioarteko harremanetarako. Orduan, hor zalantzari gabe lore bat dago. Baina inguruko herrialdeetan espada berdin egiten, lore hori zimendu egingo da, eta emaitzarik ez du izango. Orduan, lore gehiago behar dira gauza bera egiten, udaberria etorriko bada, udaberria etorriko bada. Mikroa nahi du norbetek, galderaren bat? Galdetu nahi nizun, galdera pixkat, agian
esperantotik pixkat urruntzen da, baina azken aldean ikusi dugu arte eta aisialdearen inguruan sortzen ari direla beste hizkuntza artifizial batzuk, beste helburu batzuekin, ez? Adibidez hor dugu Klingona edo Dothrakia, ze iritzi daukazu boom honen inguruan eta ze testu ingururen barruan kokatu bat genuke? Niri egia esan hori oso ondo iruditzen zait, eta beti ere burua lantzea eta den guztia ona iruditzen zait. Eta nik hori hartuko nuke azken batean dena bezala, berez dena bezala. Hau da, entretenik garritasunerako jolas moduan hartuko nuke, besterik gabe. Baina egitea oso ondo iruditzen zait. Eta jende ezalea baldin badago, horren ingurukoa, behonde jola. Gainera horrelako hizkuntza bat ikasten badu, burua landuago edukiko du beste batzuk ere ikasteko. Erresa, Xabi. Bueno, zera, komentario bat zen galdera. Bueno, edo, galdera bat, bueno, edo da, hau da, euskararen kasuan, bueno, ari gara gauza egiten eta gauza asko egiten dira, ala ere ikusten dugu ez dela erreza, ez dela erreza, iztu gehiago lortzea, eta izu eskola egiten den, hau da, edo, zera, hizkuntzaren erabilera areagotzea, eta hemen daukagu lurralde bat, nahiko konpaktua, eta hemen gaude iztun gehienok. Orduan, klaro, alde batetik, logikoa da, esperantoren kasuan, jendea oso sekontuta dago. Orduan, iztunak eta lortu nahi behar dimatuko eta jendeak hitz egitea esperantuz, bueno, alde batetik hizkuntza erreza da, baina ez dena horren erreza da, eguneroko bizitzan erabiltzea. Hala ere, egia da, gaur egun internet bidez, Skype telako sistemen bidez, nahi baino dut, hitz egin dezakazu ez dakit nungo batekin esperantuz ez da, hori diona da, nik uste dut internetak eta gogosek esperantoari eskola gozien diotela. Nik uste dut aukera nongo balitzaio, esperantoari aukera nongo balitzaio, haren abantaila gaina handiak direnez egonkortuko litzateke berehala, eta hiztunak normal izaten jarraituko nuke, baina bere eremuan, ez da etxeko hizkuntza, esperanto. Eta ez da beste hizkuntza bat ordezkatzeko hizkuntza, nazioarteko eremuan, eta merkataritzako harremanetarako, eta... Beste galdera bikoitz bat zuretzat. Bai, bota. Lehenengoaren kasuan, Deabroren abokatu lana egingo dut. Esan duzu, esperantoak ez duela beste hizkuntza bat ordezkatu nahi, ez? Eta gogondu Triboren berbak saio batean, Kika Monarriz ordizian zen, elkarrizketatzen eta elkarrizketatu zuen esperanto hiztun bat, euskaraz ikasi ez duena, esaten zuelako hizkuntza unibertsalak behar zirela. Kasu horretan ez duzu uste esperantoa agian ez nahi, baina konturatu gabe mehatxoa izan daitekeela hizkuntza gutxituentzako, eta bigarren batera, nola dago Euskal Herrian, esperantoa gaur egun, esperantismoa, zertan da? Bueno, egia esan, nik inguruan jende gehiegi ezagutu dut, euskara eta ingelesaren artean erabaki behar izan dutenean, ingelesa erabaki dutenak ikastea, ez da, eta hori kaltegarria da, euskararen egoera ez da bako normala. Euskararen egoera normala balitz, ez litzateke gertatuko hori, ez da, baina bai, egia da, hori gerta daitekela. Nik pertsona horri gomendatuko nioke, zintzo gainera eta bihotzez. Esperantoa ikasteko lau hilabete nahikoa da, serio hartu ezkero, esaten ari garen bezala. Ikasi dezala ez dakit, adibidez, 2017an esperantoa eta gero 2018tik aurrera euskara ikasi dezala. Erraz egin ahal izango duke hori, eta gainera horrela bi hizkuntza jakingo dituzke eta ez litzateke erberarekin eta esperantoarekin bakarrik geratuko. Zapek gehitu nahi duzu baina horren? Bueno, gainera, zure erantzuna borobiltzeko edo, esperantoa propedeutikoa da. Propedeutiko hitzak esan nahi du,
laguntzen duela beste hizkuntzak ikastea. Osea, norbaitek esperantoa ikasten badu, ezaguera horrek laguntzen dio beste hizkuntzak ikasteko, zen esperantoa oso logikoa baita, orduan, bueno, hizkuntzen egitura eta hori erakusten dizu errazago, eta horrek laguntzen dizu beste hirugarren edo laugarren hizkuntza bat ikasten. Loturak egiten ditu, beste hizkuntza batzuek. Bai, hori gea da. Eta bigarren galdera zen Euskal Herriko egoera esperantoaren. Euskal Herriko egoera negargarria da. Esperantoaren Euskal Herriko egoera negargarria da. Nik badakit, lehen aipatu dizuetan bezala, beste garai batzuk izan zirela, esperantoarentzako hobeak izan zirenak Euskal Herrian, baina gaur egun oso ahaztuta dago, ez dago laguntzarik horren inguruan, ez dago informaziorik, tristeena hori da, ez dagoela informaziorik. Eta gainera, gure jaurlaritzek, edo gure gobernuek, hobeto esan da, ez da, Nafarroako eta Erkidego Autonomoko gobernuek ingelesaren aldeko apustua egin dute. Niretzako hori desatsegin handia izan zen hori ikusi nuenean, ez da. Gainera, gogoratzen naiz Oliveri kultur sailburua izan zela Eusko Alkartasunetik, eta Oliverik esaten zuen, ingelesa oso garrantzitsua zela, eskoletan sartu behar zela, eta bar, hirueledunak izan behar genuela, euskaldunak, eta bar. Eta hor nire ustez bi gauza ahazten zaizkigu, eta bat oso garrantzitsua. Jende gehienari bosta jola zaizkio hizkuntzak. Eta jende gehienarentzat errollo bat da hizkuntzak eskolan ikasi behar izatea. Eta hori nire ustez agintariek ez dute kontuan izatea. Zenbat gaztetxo